Egunon, urrizen sortzize da gaur. Egun epeltxue da, baina grise, ilun dau. Eta, bueno, euri piti baden da, baina ez ez testimoniala, ez. Eta ia zer dako ongor. Ez da ikusten ondinokarren jodogunik, perretziko sasoiek. Baina, bueno, hemen gure urkizetan eta betiko lez, lehenengoa badau, bintzat. Eta ondoan, nahiko ondoan, aurre atzoko moduan, galanperna da, txupet bintzat badau. Ia beste zer dauen. Hemen da bigarrena, eiz esan txikitxua da, baina erdi apurtu zau, eta hartu dut. Bueno, eta inguru berien, hone dauz. Hone bizarko itxikuz, dauzela, por baten. Txikitxua diezetan. Bueno, galanpernak, muten dugu, hasi. Bai. Bueno, eta osokoaren lurren bebai, baina bueno, horrek osokoaren adiez, eta guritzako guztetan gurera sartzie, eta gu bizara sartzen nioen. Hemen ikusten da piztiren bat erbile gala, apurtu indeu. Ez da egite, danala igual ez da gorkoa, aurretik geratu zena. Bueno, hau, baizte gautua da. Honakoa bai emoten dola posa. Hemen bat, hemen txikitxo bai apure janda, baina batez be, hoixe. Erra, bai. Bueno, eta hau zantzu hona da. Beste, errotarizek edo txibatak. Emoten dugu, lasterkeko zela, atzetik. Ia ba. Bueno, gaur askorik ez dau, baina bintzet, txibata bat, pare bat ikusiuz, emoten dugu ia etorriko dola, eta ia galanpernak be ugeritxu ikusi dugu. Orduan, baliteke ja apurka-apurke aztie, ia landan. Ondo ibili.